Bueno, eta Oasia, zergatik deitu izan diozue Oasia diska honei? Bueno, Oasiakin islatu gure duguna da, gizartian badazela, edo gure eguneroko bizitzan badazela gune edo momentu batzuk, gure oinarrizko beharrak eta asetzen ditxunak, edo zaintzen ditxunak. Bai. Badagoelako desertu oso bat, sistema bat, egunero lehortzen gaitxuna eta eruten gaitxuna, igual guretako onuragarriak ez dien lurralde batzutara, ez? Baina eraberian, badaz, gazteleaz espejismo esaten da oasi batzuk bai, eta horiekin beko ontu zibilibidea, ez da? Egunero dako golako reklamu ezberdinak, zer da oasia esaten guzkuenak, eta gure ustez, kasu batzuan horrek ez die oasiak, eta desertu horren parte die oasia baina. Bale, ona, egia esan oasizak, nik bakik oasia ditzizio egia esan, igual surfian nitxok, leku behar bat, eguzia ez agudek oasisa. Hemen nitxo lasai, Ez itxasuan, ez ondartzan, ez herrian, baizik eta bitarteko zerbaitian, baina momentu beharraituko dik, Bai, azkenean norbera dauko bere oasiak, ez? Norbera daki zer itxendotzan ondo, nun sentiruten zainduta, eta... Letretan, ze aurkituko dugu letretan, bertan? Bai, bereziki, badie, dantzarako reklamo badie letrak, dantza ulertuaz, badala modu kolektiboan inleiken ariketa bat, ez dago nazetan, igual Euskaldunak oitzuta gauz, pandemotaren harina bakarka egiten, baina, beste zentzu bat emuen gure izan dutzau dantza itxe horrei, eta pixka bada saretzeko dei bat, gentiai, orokorrian. Gurekin dantzan baldin bada bikain, eta bestela be, eta bestela hobeto. Bai.